Hau deitzen da kamera eta honen dira hezurrak eta hau da borratzeko argazkia. Hau da pizteko, hau da egiteko argazkia eta hau da amatatzeko. Oso ondo. Hau da argia pizteko edo ez pizteko. Hau da itxarotuko medikuan. Aurki bat? Haha. Hau da ze batzuk hasten jakie ibiltzea eta ibile bat da behor. Kable laranjatik edo hortik. Haha. Oso ondo, zorionak artistak. Hau ditzen da medikoen tresna. Hemen da mediko bat zeragoatzen fotografia bat eta hemen dago foto bat ze ipintzen da basago zen edo sartu. Hau da pertson bat gaizuri. Oso ondo, hor dauz kableak ondo funtzionatzeko. Argia. Aha. Oso ondo, ederto, zorionak. Hau deitzen da ikusteko gozoa. Da ipintzeko hau. Ipini mesedez, ia zelan ipinten dan. Eta zelan deitzen da hori? Maskarilla, ezta? Oso ondo. Aha. Oso ondo. Eta horrek zertarako balio da hau? Hori... Ipintzeko hemen gezua eta ikusteko zer gertatzen da. Hau mugitzen baduzu ikusten duzu hemen telebista bat, hau eta ikusten da ezurra. Eta hemen grabatzen da argazkiak. Aha. Hau da emateko hemen eta ikusteko kodera eta hori eta dago apurtu. Oso ondo, zorionak. Hau deitzen da radiografiako makina eta hemen dago besoa. Hau da ordenagailu bat, hau da mugitzen duzu eta hau erauz letrak eta hemen nola esan dugu aretz moduan ze ikusten da beso bat, ba hemen ikusten da eukitzen baduzu txarto. Eta hemen ipintzen dut txarto, hasi dago txarto. Realizatzeko zulotik ikusteko Bai, danon artean egin, hori da? gauza apurtuta. Hau da ikusten baduzu mina hemen gero limpiatzeko udarekin. Hau da marimareko zuapurtuta eskua hemen dago krema batzuk eta ipintzen duzu. Oso ondo, ederto, zorionak. Hau deitzen da bihotz ikusten. Balio da ikusteko.
balio dau entzeko hemen esku eta ikusteko gero. Hau balio dau urtetzen badago edola garbitzeko. Hori balio dau argazkia egiteko besoan eta gero ikuntzen da ze zura apitzen da. Oso ondo, kuadrilla. Zorionak. Eta zertarako da? Bale, eta azalduko deuskuzue zelan funtzionatzen dagoen? Zelan? Eta hortik ikusten dugu zezurrak orduan? Oso ondo. Hori da dena? Bai? Eskerrik asko. Eta zertarako da supermakina bikaina hori? Eta zelan funtzionatzen dagoen, badakizue? Azaldu mesedez? Orduan, ordenagailua dauka eta zer egin behar duzu ordenagailuagaz? Oso ondo. Hori zer da anitz? Oso ondo. Hori da dana? Baina lehenengo eta behin zertarako da makina? Izurrak ikusteko. Hau giratzen da eta gero mugitzen da hola eta sartzen da hemendik bola bat gero urtetzen da hemendik joaten da hemenera eta gero mugitzen da hau paroa hola eta ja ikusten sartzen da zuguru hemen gero cualquier partez gorputzarena eta gero ikusten da zezurra hemen agur Eta zertarako da? Eta zelan funtzionatzen dau? Eta zertarako da? Ikusteko izurrak. Eta zein da bere funtzionamendua? Ba,
esaten da, gola ondo